EPP-karen bitartekaritza taldeko kideen kontrako polizia operazioa salatzeko agerraldia egin dute gaur Bilbon, hainbat eragile politiko, sozial eta sindikalek konponbideari erasorik ez lelopean. Presoen eskubideak errespetatzeko eta atxilotuak askatzeko eskatu dute. Era berean, Espainiako gobernuak bake prozesua geldiarazteko antolatutako estrategiaren adierazgarritzat jo dute eragileek atxiloketa operazio hau. Nabarmena da, estatuko gobernuak ez duela bake prozesuan ekarpen positiborik egin nahi. Aitzitik, prozesuak aurrera egin dezan, galaraztea beste helbururik ez dauka. Estatuak azkenaldian ematen ari diren aurrera pausuen aurrean duen jarrera gogor salatu dute agerraldian. Gure herrian gertatzen ari diren aurrera pauso objektiboak eragozten tematzeko jarrera hori, soilik era batean ulertu daiteke. Ahulezia politiko gordinaren adierazpen gisa. Presoen eskubideak errespetatzeko eta atxilotuak askatzeko eskatzeaz gainera, datozen orduetan atxiloketen aurka antolatutako mobilizazioetan parte hartzeko dei egin dute. Eta herritarrei dei egiten diegu, bai gaur izango diren mobilizazioetan parte hartzera, baita bihar Bilbon izango den manifestazio nazionalean.